Jolanda Barzina, Nafarroako gobernuaren presidentea izan dugu orain baino lehenago izpide. Asteburu burunetan berriz ere iruneko kaletan bere dimisioa eskatuz milaka persona ikusi ditugu kontuz kolektiboak deituta hain zuzen ere. Eta bere dimisioa eskatu arren Jolanda Barzinak nahiko argia esan adu. Baldin eta eh, bere ebazpena kaleratu arte berak ez duela inolako erabakirik hartuko. Edozen kasutan, edo entzun dugu Fermin Erbiti bere analizia egiten, entzun dugu Xue Barkos bera ere, eta orainen berriz ere irunera goaz, bakartxo ruiz hitz itzegin nahi dugu, bakartxo ruiz gabon, eta eskerrek asko gaur gauean azpimara berezionetan gurekin egoteagatik, zuk uste duzu hau e, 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 zitegi ekezerre batzi baino lehenago Jolanda Barzinak bestelako erabakirik hartuko duenik, kanpotik inolako bultzadarik ezpadu behintzat. Zat. Bueno, lehenik eta behin e, Gabon eta mi esker e, e, egoteagatik. Eta, bueno, ba, badirudi, badirudi e, jendarteak eta bai jendartean, bai kalean, bai e, parlamentuan ere, gehiengo sozial, gehiengo politikoak e, eskatu arren, aspalditik eh, ba, badirudi Barzina presidenteak ba, ez duela ez duela momentuz behintzat e, eh, dimititzeko asmorik, esan genion, pasaden eh, astean ere, duintasun demokratiko eta politiko minimorik baldin bazuen, ba, ba menekin barkoziola zehola, ez aspalditik eskatzen ari, ari den horri, baina badirudi bere interes personal eta, eta politikoak eh, jarraitzen dituela gehiago, ba, benetan momentu honetan Nafarroak dituen beharrak eta Nafarre herritarrok dituzten beharrak baino. Lehentxago Fermin bitik egin duguen digun analizian zioen berari iruditzen zaioela dagoeneko Jolanda Barzinak ez duela etorkizun politikorik bara bat Ados Ferminek esandakoarekin pasa den astean ere baberari zuzenean aurrez aurre esan genion berake oso ongi dakiela ba bueno bere aulkiari atxekia jarrai jarraitzeko asmoa adierazi harren berak badakiela ezta, e, Nafarron aurrean, Nafar herritarron aurrean, e, ez daukala, berdin dio, azken batean e, ze gerta daiteken e, edo hobesan da, Auzitegietan gerta daiteken e, horretaz e, e, aratago, Nafar jendartearen aurrean e, ez daukala bere aurpegia garbitzerik ez daukala etorkizunik eta momentu honetan e, historia dela eta berak eh, oso ongi dakiela gure ustez, ez da bakarrik Nafarien dartearen eh, aurrean eh, zinezgarritasunik eta zilegitasunik eh, galdu duenik, baizik eta bere, bere alderdiaren barruan ere, ba gure ustez eh, eta bueno, azkeneko kongresuan garbi gelditu zen, eh, ez dauka. E, babes naikorik. E, parlamentuan ere ez dauka babes nahikorik, teorian, gero praktikan e, marko barko genuke, baina, baina azken batean, e, bueno, zigitasunik eta zinezgarritasunik e, gabeko presidentea eta gobernua daukagu momentu honetan. Hautezkundu batzuk izango balira, enkestek diote, egoera irauli egin la nafarroan, eta lentsago hitz egin dugu, esekulako eratuzuk duzuela alderdi ebertzalek, alderdi euskaltzalek, e, zuek nola ikusten dezue aro berri honen kudeak eta noiz asita hautezkundeak aurretik hasi beharko zenukete lanean, nolabaiteko aliantzak, nolabaiteko akordio zabalak eginez, edo eraginkorragoa eta hobea izango litzateke hautezkunde osterako guztia lan hori, tabakoitzak bere maitzekin ondoren, e, ba, gobernu sendo baterako urratsak ematea. Bueno, nik uste aldaketa Nafarroan, eh, Nafar herritarrok, eh, ziglen gainetik ere, E, aldarrikatzen dugun, aldarrikatzen duten, herritarrok aldarrikatzen duten aldaketa sozial eta politiko sakon hori gerota beharrezkoagoa dela eta behar hori gerota nabarmenagoa dela. Eta nik uste momentu azkeneko jabeteotan e, inflexio punturik izan baldin bada e, hori zensura mozioa izan zela. Eta zensura mozioaren e, bazken emaitzaz haratago, e, aratago nik uste horrek argazki garbi bat utzi segula eta da upeneren bakardadea alde batetik aldaketaren alde eta hauteskundeak aurreratzeraren alde eta benetan Nafarrontzat bestelako etorkizuna nahi dugun indarre politikoen e, aldetik e, nola baiteko konpromisoa eta konpromiso hori gainera e, edukietan oinarritzen dela eta eduki hoietan batetik abiatzen garela Nafarroaren eh partekatu batetik eta bestetik eduki hoien baitan e, aurrerapenak egitea daukagula erronka eta aurrerapen horiek gainera eta edukien gainean aldaketa hori zertan gauzatu behar duen aldaketa horrek zertan gauzatu behar duen e, ezin dugula bakar bakarrik e, alderdi politikoak egin, baizik eta nafar jendartearekin eragile sozialekin egin behar dugula. Eta gubeintzat horretan lanean ari gara buru belarri. E, lehenengo zentzura mozioak ez, ez du aurrera egin, aipatzen da agian ire hilean beste bat egongo dela. Uste duzu azkenik hautezkundeak aurreratuko direlan farroan? aurreratu beharko lukete, aurreratu beharko lukete hori delako. E, esaten nuen bezala, zigelen gainetik, nik uste momentu honetan e, daukagun egoera sozialari, egoera ekonomikoari, egoera instituzionalari, larrialdi egoeran gaudela espaldi esaten ari gara, baina, baina hori da, errealitatea, eta momentu honetan e, egoera jasangaitza da, gerota jasan jasangaitza goa, eta, eta etorkizun urbilak horrek izan beharko luke. Edo, zemodutango ez zingara zain gelditu, ez gara zain gelditu, kontu barzinak e, erabakitzen duen, azken batean badakigu, bere, bere eskutan dagoela, ez bada, esaten zenun bezala, bueno, zensura mozio batene arira, gu saiatu gara, uste dugulako benetan, erabaki hausartak hartzeko garaia dela, ezin garela besoak e, gurutzatuta geratu, erresignaziora ezin gaitu ustela kondenatu, ez dupenek eta ez pesenek ere. Pesenek, e, bueno, momentu honetara arte behintzat ez du garbia dirazi hitzetatik aratago. Eh? ekintzetatik eh, abiatuta, nola baita aldaketa hori sustatzearen alde dagoenik, eta beraz, bai kalean, bai kalean, eta bai instituzioetan eh, jarraituko dugu, eta jarraitu behar dugu, hori delako jendarteak eh, azken batean eh, eskatzen diguna, jendarteak eh, benetan eh, bueno, demandatzen diguna, E, aldaketa hori, alik eta lasterren gauza dadin e, e, bermatzea, eta hori da, momentu honetan e, daukagun erronka. Bakarzio Ruiz, ba, lentsago usue barko zizan diodan bezala begirik, kendu gabe jarraituko dugu azpimarratik gertatzen den guztia, eta izango dugu datorren kurtsoan ere aurten izan dugun bezala, elkarrekin itzegiteko eta elkarrekin ideiak trukatzeko aukera, eskarrik asko gaur gauen gurekin izateagatik gabon. Gabon, ba, mi zuei.